Encantada de estar aquí. Muchísimas. Pozik nago hemen egoteaz. Etengabe, eskerrik asko, pozik nago hemen egoteaz, eskerrak ematen diot enplegu eta lan sailari, eta baita ere enpleguaren sustapenari egin didaten gonbidapena kongresu honetara etortzeko eta gogoeta egiteko. Nik uste dut inoiz baino gehiago behar dela buru asko izatea pentsatzen. Hau da, jatorri desberdinak dituztenak. Ze mundua konplexua da, eta erronka oso handiak ditugu eskuartean. Beraz, ezakit nun eman behar diodan honek pasatzeko. Ha pasado. Pasatu da, ederki, txupiskat. Han pasado unas cuantas. Vale, este es. Bai, hau da, zer egin dezaket, ordu erdi honetan, 25 minutu hauetan. Lehen da bizi komentatuko dut, azkar nola gauden enplegu arloan, pandemiaren ondoren, baina gero batez ere erronkei buruz hitz egingo dizuet. Eta erronkei buruz hitz egiten dugunean, aipatuko dizkizuet, egiturazko erronkak gehiago axola zaizkit. Hor jarri behar baitugu gure ahalegin osoa, eta nolabait deskristaldu, nahiko kristalizatuta dauden gauzak, zoritxarrez eta ez direnak positiboak. Beraz, lehen sarrera bat egingo dute Euskal Herriko lan egoeraren inguruan, azaroan jadanik lortu ditugu, urriko datuak ditugu, eta erronkak esan dudan bezala koiunturalak eta egiturazkoak. Egiturazkoen barruan nik lan merkatua aztertuko dut, gero erronka teknologikoak etorriko dira, aldaketa klimatikoak eta zahartze erronkak. Beraz, diagnostiko hau nik egin beharrekoa osagarria da, diagnostiko osagarria da. Lan merkatuarekin lotutako gaiak dira. Nolakoa da lan merkatuaren egitura Euskadin beste herrialde batzuekin konparatuz, non ditugu indarguneak eta non ahulguneak. Hasiko gara pandemia aurreko garaiekin, eta hemen bi adierazle daude. Bata enplegua. Lan merkatuaz hitz egiten dugunean beti begiratu behar dugu zenbat afiliazio egon diren gizarte segurantzan. Horrek markatzen digu norantz doan enplegua, eta noski langabezia era. Hau da, lan egin nahi dutenak, baina lan egin ezin dutenak. Datu hauek behatoki batetik atera ditut, iseaketik eramaten duguna, iseak lab du izena, eta hilabetero eguneratu egiten ditu datu guztiak kolektibo desberdinetan, bai afiliazioan, eta datuek zer esaten digute. Afiliazioi dagokienez, Euskadi beltzean dugu, eta 3 lurraldeak, fijatu pixkat, laburpen txiki honetan. Oinarrian, 2019ko urria hartzen badugu kontuan, eta urria 2021 zergatik beti urria. Ze estazionaltasun asko dago enpleguan, beraz beti konperatu behar dira, hilabete berberak urte desberdinetan. 2019an pandemia aurreko garaia zen. 2019ko urritik 2021ko urriraino ikus ezazue oinarrian beherakada oso txiki bat dugula lanetan. Enpleguan, hau da, 4.000 enplegu galdu dira. Eta oso antzekoa da lurraldeen arabera. Pixka bat gutxiago jetxi da Araba, baina 0,05 gutxiago du. Ministroak esan duen bezala, berreskuratu egin dugu kantitatetan, berreskuratu egin dugu Euskadin 2019an genuena, pandemia horretik. Ze gertatzen da txamponaren beste aldearekin. Denak oso antzekoak dira, batez besteko datuak heterogenotasun asko ezkutatzen dituzte, eta hemen alde batzuk daude. Beti hemen ponentzian ikusiko duzue berdez ona, laranjaz erdipurdi doana, eta beltzez gaizki doana, berdea da. Itxaropenaren kolorea eta gorriska beti da pixka eta arrisku kolorea. Hemen dauden jarduera hauek, enplegu guztiaren 60% islatzen dute. Besteak gehiago daude, baina ezkutatu egin ditut. Administrazioak, baina ETT-ak barruan daude 2% igotzen da. Osasuna eta hezkuntza 3,5% igotzen da.
aurretik genuenarekin, hau da, bi sektore hauek gainetik dago. Pandemia aurretik genuenaren gainetik dago. Baina gero manufakturak eta saltokiak oraindik ere azpitik daude, ze 3,8 dugu oraindik, eta ostalaritza noski, oraindik ere 20% gutxiago horrekin gaude. Honek esaten digu asimetria oso argia dagoela pandemian, afektazio mailan ezin zuen beste modu batean izan. Ostalaritzan arazoa izan dugu, ikusiko dugu noiz arte irauten duen, edo ze puntutaraino irauten duen ziurgabetasunak eta saltokiak eta manufakturak, oraindik asko sufritu dute sektore hauek, eta oraindik ez dira suspertu. Beste adirazle bat, enplegua. Eta berriz ere langabeekin 2 urte lehenago konparatuz. Eta oinarrian ikusten duguna da berriz ere laburpen bat. 2,5 langabezia gehiago dugu. Hau da, ari gara 3.000 pertsonaz langabe lan egin nahiko luketenak eta ezin izan dutenak. Ez dira zifra handiak, beraz, egia da, langabezia hitz egiten dugunean ere pentsatu behar dugu, biztanleri aktiboa ere aldatu daitekeela egonkortu dela, pertsona gehiago daude inaktibo lan merkatuan sartzen direnak. Beraz, horregatik, 2,5 horretan, egon diteke zati bat, sartzen ari direnak, lan merkatuan espektatiba hobek ikusten dituztelako. Beraz, datu pobreagoak ikusten ditugu Araban. Hain zuzen ere, oraindik ere, 4,5 langabezia gehiago dugu duela 2 urtekin konparatuz. Eta beste gauza bat azpimarratu nahi nuke, langabezia guztia aztertu genezake eta adinka, sexuka, nola banatzen den, ze prestazio jasotzen dituzten, eta gero, nahi baduzue, gero zintzilikatuko dut aurkezpena, baina honek asko interesatzen hau, ze adinaren gaiak gero aipatuko dut. Ikusten duzuen bezala argi eta garbi asimetria oso garrantzitsua dago. Adinean, prime age ditzen diogu, batez besteko adina, 30-45 urtera hor jetxe eginda langabezia. Baina, benetan langabezia handiena, 45 urtetik gorakoetan, hor igo egiten da pixka bat, 6 pandemia aurrearekin konparatuz. Eta 30-tik azpira, 30-tik bera, 7. Beraz, simetria bat ikusten dugu eskariaren jokabidean. 30-45 urte arteko jendeak kontatatzen ari da, baina 45 urtetik gorakoak okarrago daude eta 30-tik berakoak okarrago ere bai. Orain, enpleguaren kalitatea hitz egingo du. Ze gertatzen den bi segmentu hauekin? Pandemia aurrea, pandemia ondoa, berden ikusten dugu Euskadik berreskuratu egin duela enplegu maila 3 lurraldetan. Hezkuntzan eta osasunean jokabide ona dugu. Oraindik ere industriako bultzada saltokietan eta ostalaritzan ez da nahikoa, eta langabeziari dagokionez atzera doa xokaren efektua oraindik bidea dugu egiteko, baina heterogeneotasun handia dago. Suspertu egiten da 30-45 urteko tartea, baina okerrago doa zaharragoak eta gazteagoak. Hau da lehen mezua. Hau da nola gauden gaurko egoeran. Orain erronkara pasatuko gara. Ze erronka ditu lan merkatuak pandemiaren ondoren? Hemen izan ditzakegu egiturazko erronkak eta koiunturazkoak. Lehen da bizi egiturazkoak zeudik ezatoz lan merkatuarekin zer gertatzen zaigu egia esan. Egoera konplikatua dugula, ziurgabetasun handiarekin, eta zelantzarik gabe eragina izango duela gure lanean, gure enpleguan. Eta faktore hauek exogenoak direla esan dezakegu Euskal merkatuan, baina endogenoak pandemian. Ze nolabai gainjarri egin dira, edo ezarri egin dira pandemiaren efektu ondorioz. Lehen da bizi, horni gaien kolapsoak. Oraingoz garrantzitsuak direna jendeak esaten du gutxi iraungo duela. Ea horrela den eta beste batzuk esaten dute gehiago irango dutela kolapsoek. Beraz, ziurgabetasuna sortzen da. Eskaintza oraindik ere ez da lehen bezalakoa, badira leku asko, oraindik ere
lehen gaiak produzitzen diren lekuan oraindik murrizketak dituzte, oraindik ez dituztelako COVID-a gainditu, eta bultzada handia egon da eskarian aurre esan etzena. Ez genuen uste hainbeste suspertuko zenik. Txina gainera bultzada handiarekin dator, eta horrek desoreka sortzen du eskaintza eta eskariaren artean, eta horrek prezioak garestitzen ditu. Horretaz gainera, badugu arazo bat. Hornikuntza kateak globalizatuta daude, baina modu deszentralizatuan kudeatzen dira. Eta horrela denean, gauza orekatuagoak sartzea komplikatuagoa da. Beraz horregatik, denbora gehiago iraun dezake. Bigarren puntua da, lehen gaien prezioaren gorakada eta elektrizitatearen prezioaren gorakada egunero ikusten dugu prentsan, komunikabideetan, kostuak igo ditzake, jarduera moteldu dezake eta enplegua ere bai. Gero inflazioaren arriskoa 1,5%raino igo da, ematen du inflazio subietzentea handik ez dela 1,2 iritsi, baina gauza guztietan bezala, horrek ekar dezake inflazio iraunkorragoa. Beste batzuk esaten dute ez dagoela arrazoirik olakorik pentsatzeko. Eta azkenik, seigarren COVID olatu balizko bat, espero ezagun ez dela hain larria izango, baina ezin dugu esan hau bukatu denik. Beraz, honek ziurgabetasun handia egiten du. Eta hori inbertsoren etsaia da. Eta beraz, guk dugun behar horretaz, edo aukera horretaz, inbertsio eraldatzaileak egiteko. Hau, koiunturari buruz. Beraz, laburbilduz, ziurgabetasun handia. Ez da, aholkulari onena guri laguntzeko erabaki ausartak hartzen. Orain sartuko naiz, egiturazko partean. Eta hemen aztertuko dut ondo, euskal merkatua eta emango dizkizut mezu nagusiak. Nire ustez, erronka hauei egotzi behar zaizkienak. Merkatu inklusiboaz eta kalitatezkoaz hitz egiten dugunean, badira bi gauza elkarrelikatzen dutenak. Lehenengoa da, enplegurako sarbidea eta bigarrena kalitatea. Sarbidean argi eta garbi langabezia begiratzen dugu. Lehen Anton Kostasek esan du, eta horrela berresten dute azterlan guztiek, Espainian diru-sarreren desberdintasunaren 85%ak lan merkatuaren desorekak eragiten du. Hau da, badirelako pertsonak ezin direla enplegura iritsi. Beraz, langabezia faktore guztiz mugatzailea da desberdintasunaren azterketan. Eta bigarrenez, ikusi dugun bezala kalitatea. Beraz, bigarren gaian, sartuko naiz pertsona horietan, okupatuta dauden haiengan, baina ikusiko dugu zen den beren egoera. Eta hau, eskuragarri izango duzue. Gaur mezu batzuk botako ditut, eta publiko egiten dugu iseaketik. Beti ere, enplegu sailburutzarei esker. Dokumentu hauek laguntzen digute diagnostikoak egiten mundu guztiarentzat. Hainbat grafiko egiten ditugu eta analisi batu emaitzak erakusten ditugu eta horrek laguntzen digu diagnostikoa ulertzen. Berriki bi egin ditugu, bata da enplegurako sarbidea duena eta bigarrena diagnostiko bat kalitateari dagokionez. Beraz, gelditzen zaizkiden 15 minutu hauetan pixka bat mezuak azpimarratuko ditu, baina interesa baldin baduzu sartu gure web horrian eta gaur bertan bono publiko egin ditugu, argitaratu ditugu gure datuak. Beraz hitz egin dezagun langabeziaz. Etengabe ikusiko duzue Euskadi seinalatua dagoena. Zer da hemen begiratzen dugun lehen gauza? Langabezia tasa, eta tasa honetan Alemania, Erresuma Batua, Irlanda herrialdezko ditugu. Euskadi baita ere totala guztizkoan estatuan. Bi datu ditugu Euskadin goiko borobila 2013 zen, eta barra da 2019. Eta Euskadi 9,2 dago langabezian. Espainia baina hobeto 14,1 dago, eta ikusten dugu eta albiste oso ona da nola langabezia 2013tik hor geunden krisiaren ibarrean, nola baita esateko, 2008an bajetxe egin da. Ez zehazki erdira, baina ia. Beraz, berdea, hobekuntza handia nabarmena dago, berreskuratzean, suspertzean, azken krisitik honaino, eta hobekuntza handia enpleguan, baitere eraginean ze orain beste magnitute bat egingo dut. Langabezian, zenbat jende
daude langabezian Euskadin. Euskadi pixka bat okerrago dago Frantzia baino, Suedia baino okerrago, batez bestekotik bera. Ez arazo bat, baina ez da adibidez total nazionalean duguna. Baditugu beste eskualde batzuk okerra daudenak, baina nahi baldin badugu begiratu askotan, ni beti alegintzen ez Alemaniara begiratzen. Hori da jarraibidea guretzat. Nik uste dut hor islatuko barko genukela gure burua, Alemania hor dugu. Baina hala ere, ikusita zer herrialdetan gauden, hobeto gauden. Sin embargo, quiero destacar aquí algo que la... Dena den hemen zerbait azpimarratu nahi dut, eta ez da zenbat langile dauden, baizik eta ikustea adibidez zer datu ditugu Euskadin, lanbidera edo enplegura sartzari buruz. Egia da, langabeziaren eragin txikiagoa duela, baina egia da ere ikustea zer gertatzen den, jendea langabe geratzen denean, eta zenbat irauten duen langabezia egoerak bertara iristen direnentzat. Eta horri dagokionez adierazle bat sortu dugu, langabeziaren koste soziala deritzuna. Adierazle honekin uzartu egiten da arazoaren eragina, arazoaren iraupena, eta zenbat soldata errenta galtzen diren adierazle horretan, Euskadi ez dago egoera honean. Hemen ikus dezakezu Euskadi urdinean, eta egia da, eragina hori dela, baina bere iraunaldian handiagoa da. Eta handiagoa da, kronifikazio maila handiagoa delako, langabe geratzen diren pertsonen kasuan. Eta hemen, garrantzi handia du 45 urtetik gorako biztanleriak. Beste eskualde batzuetan, azkarrago ateratzen dira langabeziatik 45 urtetik gorako pertsonak Euskadin baino. Beraz, bestalde ere, badaukagu beste datu positibo bat, eta da, ikusten baditugu 2015ko datuak edo 2018koak kostu sozialak behera egin duela. Eta horri dagokionez, uste dut, erakusten digula, baietz, arindu dezakegula, horretarako politika aktiboak jartzen baditugu eta egokitzen badira behar horietara. Eta hemen kronifikazioa azpimarratzen dut, oso alderdi garrantzitsua da. Langabeziaren kostu sozial handiari dagokionez, iraupen luzeko langabetua 2019 eta 2003an ikus ditzakezue hor, adierazita. Eta hemen, beste datu batek erakusten digu, adibidez, Euskadin kronifikazioaren adierazlea askoz handiagoa dela. 48,8 horrek erakusten digu, langabetuen 48,8 urtebete baino gehiago daramala langabezian. Eta bakarrik Asturias eta Extremadura daude gure datuen gainetik. Beraz, eragina ez da handia, baina kronifikazioa bai. Eta nortzuk dira kronifikatuta dauden pertsona horiek? Gorriz, ikus dezakegu zein kidego dagoen kronifikatuen, langabezian gehienak, emakumeak, edozein prestakuntza mailakoak, adinekoak eta gizonak, adinekoak, edozein prestakuntza mailakontzakoak. Eta garrantzitsua da ulertzea zer portzentaia dauden, portzentaiak handiak dira, adibidez, 9,5koa dira lehen mailakoak emakumean langabezia tasa horretan guztian. Kezkatzekoak dira, gainera handiak dira. Izan ere, 45 urtetik gorako horiekin kezkatu beharko ginateke batez ere kronifikazio maila dela eta nahiz eta kronifikazio maila handiagoa izan beste batzuetan. Eta hor lehen adinkeria aipatu da, hortxe sartuko litzateke ere. Bi kidego aipatuko ditut, gazteak eta emakumeak. Lanerako sarbideari dagokienez eta gero kalitateari buruz hitz egin dezagun. Egia da, Euskadi Espainia baino beto dagoela, Europaren testuinguruan, baina Europari dagokionez hilara horren zatirik altuenean dagoela,
Ilara legutxo hori bada erabateko langabezia eta bestea da gazten langabezia. Zer esan dezakegu? Honi buruz Espainiako eta Euskadiko egoerari erreparatuta. Normalean herrialde guztien gazteen langabezia tasa izan ohi da langabezia tasaren bikoitza. Espainia begira. Tasa orokorra altua du, baina ikusten badugu langabezia tasa biztanleria orokorrarekin eta langabezia orokorraren alderatuta ikusten duguna da, hemen duguna dela langabezia arazo handia. Errumanian gazteen langabezia arazoa dute eta ezen beste orokorra. Eta Euskadin bestean bezala gaude, gazteen langabeziari dagokionez. Horregatik esan nahi dut, gazteen langabeziari dagokionez, Euskadin ez duela berariazko arazo bat, baina baduelako arazo bat, eta da 10% langabezia tasa duela, eta gutxi gora bera gaztena bikoitza dela. Gai izango baginake hori murrezteko orokorra ere murriztuiko litzateke. Eta emakumei buruz, ari bagara, hemen ikus dezakegu, generaren araberako datuak, arrakala handia emakumeak eta gizonak alderatzen baitugu, marra eten horietan, Espainian, Euskadin ez. Beraz, langabezia generari dagokionez ez da arazo handia arrakalari dagokionez Euskadin. Tasak oso atzekoak dira. Eta horregatik, amaitzeko, lanera sartzeko arazoa batez ere dute 55 urtetik gorako gainera kronifikatu egiten dira langabezian. Asko, erortzen dira gizona, baina ez dira kronifikatzen. Eta horregatik gazteen langabezianen arazoa batez ere kalitatearekin lotuta. Ez dago, generaren araberako bretxa handirik Euskadin izan ere estatuko baino txikiagoa da. Eta horren, bigarren zatira pasako naiz, enpleguaren kalitatera. Hemen 3 kontzeptu aipatuko ditu: soldatak, aldi baterakotasuna eta partzialtasuna. Goazen urteko soldatetara. Hemen ikus dezakegu guztizko soldata. Euskadi, argi eta garbi, Espainiaren gainetik dago guztizko datuetan, eta Frantzia eta Italiaren gandik nahiko gertu. Eta, horreko mailan esan duten bezala, zergatik da horrela? Hemen garrantzitsua da ikustea nolakoak diren ere okupatuta dauden biztanleak. Begira adintaldeak, lehenengo zati horretan 22%, langile okupatuen 22%, 75-etik gehiagokoak, horri guztiak ez duenekoak, eta Europar Batasunarekin, 27 Europar Batasunarekin alderatuta, errepresentazio handiagoa dugu Euskadin, adinekoetan, eta gutxiago dugu gazteen artean. Zahartze arazoa handiago da hemen, eta hemen erakusiko dizuen nolakoak diren soldatak ere adinaren osagarrien arabera, 45, 49, 50, 54, tarte horietan errenta altua dituzte, baina ikusten dugu 50, 54, 55, horrentak askoz ere txikiagoak dira. Beraz, horrek zerikusi handia du okupatutako pertsonen demografiarekin. Oro har, adinekoek soldata handiago dituzte, eta horrek eragina du urteko soldataren datu horretan. Beraz, beti diot kontuz batez betekoekin. Begiratu beti okupatutako kolektiboei eta horien ezaugarriei. Eta horregatik pentsatu behar dugu eazen puntoraino dagoen Euskadin arazo bat pobreziarekin okupatutako pertsonen artean. Hemen ikus dezakegu 19, borobila eta 13 da barra. Bai? Hemen ikus dezakegu zenbat pertsona dauden pobrezia arriskuan okupatuta egon arren. Eta ikus dezakegu nola 15,1%eraino igo gara 8% horretatik. Beraz, laneko prekaritate arazo bat dugu Euskadin. Eta arazori ikusten ez duenak ukatu egiten du datuek guztiz berresten duten arazo bat. Beraz, pobrezia poltsen arazo bat dugu Euskadin.
Zer dago prekaritate horren barruan? Soldata baxuak, orduko soldata baxuak, baina partzialtasuna eta denborazkotasuna ere. Azkeneko biei buruz hitz egingo dut. Partzialtasuna. Fijaros que aquí, si yo miro en el total del porcentaje de parcialidad, Holanda es la campeona de la parcialidad, 46,8. Herbereak irabazten dute, 46,8an, Euskadin ez dugu oso tasa handia, 16,7koa da, baina ikustezakegu hemen nahita den edo nahi gabe den. Eta hemen Euskadi gorago dago. Lanaldi partziala dituztenen 49%ak esaten du lanaldi partziala duela, ezin dolako lanaldi osoko lanik aurkitu. Badaude, gero beste batzuk zeintzagatik lanaldi partziala behar dutelako onartzen dutenak horrelako lanaldi bat. Beraz ikusten dugu, oro har hemen bai baditugula nahita izataren kasuan, nahita ez denen pertsonen kopuru handiagoa. Eta partzialtasuna batez ere, nahita ez denak emakumei eragiten die. Gizona dago beltzez eta emakumea urdinez. 2002tik honako datuak. 18 ia 20 puntuko partzialtasun desberdintasunak. Eta ikusten dugu, partzialtasun horrek emakumei eragiten dira sektore guztietan industrian izan ezik. Industrian izuzten ere emakumeengan txikiagoa dela esan dezakegu. Besteetan, zerbitzu profesionaletan, 50% emakumeak dira, 50% gizona. Partzialtasuna emakumei bakarrik eragiten die. Eta hori argi eta garbi larritu egiten da seme-alabak dituztenean. Hemen dugu grafiko bat hori erakusteko. Eta fijatu, batez ere zeintzuk lan egiten duten, 29 eta 20 ordu baino behago. Hor ikusti ditzakezue, bikotean biziren gizonak, emakume batekin bizirenak, eta besteak horiz ikusti ditzakezue, 20 ordutik behera lan egiten dutenak gizonak. Horrengo zen ikustera bikoteak begira, laranja eta horian noraino iristen diren. Beraz, seme alabak iristen direnean, emakumeak izaten dira, lan orduan murrizten dituztenak eta zainketa arazoak izaten dituztenak. Soldata arrakala, doela gutxi egin dugun azterlan baten arabera, hemen ikus dezakezue, hau da, soldata gordinen arteko aldea, ikus dezakezue, ez dagoela alderik orduko soldata horretan. Aldea da, astean zenbat ordu egiten diren. Beraz, hemen mezua da, ea gai izango ginateken, gizon eta emakumeen ordua berdintzeko, eta hori horrela izango baritz ez genuke arrakalarik izango. Denborazkotasuna, oso labur. Denborazkotasuna, zer esaten du hemen? Euneko zenbat ez dut ongi ikusten. Ea, gazteetan, erdiari erasaten dio. Lehen oso ongi, esan du ere, Komisiones Obreraseko ordezkariak, orain sortzen denaren lanpostu berrietan ikusten dugu bai denborazkotasuna eta bai partzialtasuna gertatzen direla. Horra prekaritatea eragiten du. Eta beraz, gazteek denborazkotasun tasa oso altuak dituzte. Eta noski horrek eragin oso negatiboak ditu. Prekaritatearen ondoren artean dugu laneko emantzipazio txikia, Euskadi argi eta garbi, gainetik dago batez besteko emantzipazio adina, 30 urtetan dago. Espainiaren gainetik ere. Eta ikusten dugu nola gero eta beranduago gertatzen ari den ez badituzte lanpostunak nola joango dira etxetik, ezta? Beraz, diagnostikoa eta honekin amaituko dut, enplegurako sarbideari dagokionez, Euskadin baxuagoa da, baina kaltetutako kolektiboak oso ongi trebatuta daude, eta hori da kezkagarria. Badute kronifikazio txikia, baina erorialdi handiak, denborazkotasun handia dela eta
enplegu oso ezin ez egonkorrekin gainera, eta noski hemen ere kontuan izan behar dugu badaudela kontratu egonkorrak dituztenak, eta partzialtasuna ez dela beti nahitakoa, eta denborazkotasuna Espainia gertatzen den bezala, maiz gertatzen dela, handia dela, eta hori dela aldi baterako kontratatu gotaren arrazioetako bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Sara, lo que nos has dejado aquí. Eskerrik asko, Sara, gauza asko, ekotxi ezkigozoa ze panorama. Bai, ikasteko modukoa, bai, nola ez. Ezakit inork alderarik duen, hemen, inork zerbait galdetu nahi badu, gogoratu txartelak hor daudela, eta ezakit baduzu azalpenen bat, esateko ea zergatik Euskadin dugun kronifikazio handiagoa, zergatik den handiagoa langabeziaren kostu soziala. Zergatik da hemen handiagoa kronifikazioa? Agian tokiko faktoreren batengatik, gure lan merkatuaren egituraren gatik, zergatik da horrela? Bueno, lo que le puedo explicar es que efectivamente... Tira, hemen langabetuen erdia baino gehiago 55 urtetik gorakoak dira. Balearetako datuak ikusita, batez bestekoa askoz ere txikiagoa da, adin txikiagokoa, beraz, zer sektorek sortzen dute enplegu handia eta zeintzu suntzitzen dute ostalaritza argi dago. Nor kontratatzen da? Gazteak, ez da? Adinekoentzako, beraz, bestelako enplegu mota batzuk behar ditugu guztion artean pentsatu beharko dugu horretan. Eta ez dute, ere ez mesede handirik jasotzen egiten ari diren aldaketa direla eta ikusi ditugu bankuan eta beste sektore batzuetan nola erori egiten diren prestakuntza maila handiko pertsonak ere, nola geratzen diren langabezia egoeratan, baina gero zailtasuna dituztela ere berriro lan merkatura itzultzeko. Beraz, ikusten dugu hemen egoera desberdina dela, profila desberdina dela, eta baita ere hemen sortzen den enplegua desberdina dela. Eta horregatik ez ditugu besterainoko kontratazio nitxoak beste erkidego batzuetan. Eta edukiko bagenitu agian adinekoek erabiliko lituzkete edo horietara joko lituzke, beraz, egin beharko duguna da osongi aztertu merkatua eta saiatu osongi bideratzen pertsona hauek. Argi eta garbi jakin behar dugu zer nolako trebakuntza behar duten. Eta hemen benetan azterketa lan bat da behar duguna. Ikusteko pertsona bakoitzan non dagoen, ezin diozu 45, 50 urteko pertsona bati ezin diogu esan, aizu badakizu non duzun lana Murtzian, ez? Kontuan izan behar dugu ere birkokatzea zailago izan daitekela, baina azken batean dena dago nahastuta, modernizatu egin behar ditugu, enplegu politikak ere, oso ongi aztertu behar da zein den enpresen eskaria, konpromiso sozial batzuk ere badaude, guztio bultzatu beharko genituzkena pertsona horiek edo behintzat horietako asko berriro laneratu daitezen. Politika aktiboei buruz gero hitz egingo dugu. Galdera bat dago? Bai, emaidazu mesedez. Zergatik hezkuntzak ez du eragin positiboa bat kronifikazioa arintzeko orduan? Bueno, porque las personas que caen al desempleo, sí. Langabezian geratzen diren pertsona, 55 urtetik gorakoak direnean, pentsatzen dut denok ezagutzen dugula norbait, ez da? Kurrikuluma botatzen egon dena. Nork erantzuten dio? Inork ez, ez da? Dozein trebakuntza maila duzula ere, jendak ez dizu deitzen, zu kurrikuluma bidaltzen duzu, saiatzen zara, joaten, baina inork ez du nahi, sekulako adinkeria arazoa daukagu. Eta benetan hori dagokion tamaina aitortu behar diogu. Hori Espainian gertatzen da, baina ez da beste leku askotan gertatzen. Eta hemen dugun gertakari demografikoarekin agian hasiko da pixkanak aldatzen. Baina uste dut, oroar kontuari izan behar dugula, eskarmentu handia dutela adin horretako pertsonak. Eta zentzu horretan badituzte balio ukiezin asko beraien lanpostuetan balia daitezkenak. Ez dute ere ez, beste segmentu batzuetan zaintzeko duten beharra. Beraz, zentzu horretan iruditzen zait kolektibo horrek eta gainera trebatuta baldin badago, badituela beste abantaila batzuk, beste eskumen batzuk, baina goi mailako prestakuntza edo lanbideazik eta dutenak, langabezian geratu direnak, ikusten dugu ez dutela deirik jasotzen, eta hori aldatu beharko dugu. Bueno,
Pues, Sara, luego lo vamos a contar con... Sara gero berriro izango zaitu, azkeneko mahai ingurua moderatzeko, beraz, txalo bero bat eskatuko dizu berarentzat, Sara de la Rica.